Irradaka da emakume dantza, eskutik helduta dantzatzen dana, zirkuluan, borobilan, kantatuz, besoak mugituz, gora eta bera, eta irradaka izena hartzen du hemen Euskal Herrian. Baina berez, zirkuluan dantzatzen dan dantza hori mundu mailan dago. Batzuk joroa deitzen diotena, Katalunia sardana deitzen dioten hori, pila, asko dago. Jun gaitezke Ameriketara, jun gaitezke Tibet aldera, eta bada, emakumeen dantza izanik, emakumearen egunean indarra hartzen ari dan dantza bat. Eta ohituratan oso urrutira juten bagea, garaiko ezkontzak, festak, hoietan, zenbatetan elkartzen ziran korro baten, zirkulo baten, emakumeak, beraz hori, bete esan dezakegu betiko kontua dala. Beste kontua da, irradaka bezala, guk orain berreskuratu edo izena jarri diogun edo jendeari aditzera eman diogula, eta orain, geroz eta ezagunagoa, edo indarra hartzen nahi dan dantza badala.